Ikasturte honetan, 30.000 ikaslek baino gehiagok ikasiko dute hezkuntza sistemako lanbide heziketa eskaintza osoan. Honek, hainbat erronka ditu. Lehenengoa, ikasleen bikaintasuna lortu. Horrek, Euskal Enpresen internazionalizazioa ekarriko baitu, baita herriaren aberastasuna ere, garrantzi handikoa krisi ekonomiko egoera honetan. Beste erronka bat hizkuntzetan aurkitzen dugu. Ingelesez ikastea beharrezkoa bihurtzen da lan merkatuan sartzeko. Gainera, ikasleen eta irakasleen enpresetako prestakuntza sustatuko dela eta ekoizpen sistemako pertsonal profesional trebatuari irakaskuntza funtzioetan parte hartzeko erraztasunak emango zaizkiola iragarri du gaur hezkuntza sailburuak.